Orain, kultural horreko euskara kultur teknikaria, takit, esendapen hori, bueno, mino, kultur teknikaria eta euskal kulturaz, euskaraz garatzen diren ekitaldia ez horrela duratzen dena, ez? Hori izango da. Justo, hori azpimarratzekoa da, zeren justu aurreko urtean bere isi egin da hemen hizkuntza politika eta euskarazko kultura. Lehenago dana batzen. Osa, kultura ekitaldiak antolatzen ziren eta hizkuntza politikako ekitaldiak antolatzen ziren. Eta justu iaz, udaberritik aurrera hori banatu eginda, eta orduan badago, departamentu bate hizkuntza politikan, eta gero kultura arloan, eta ni gelditu nahiz hemen, nolabait euskal kultur teknikari moduan. Hemen digan eramaten genituen hizkuntza politikako programa guztiak, eta etortzekoak zirenak gehiago zen hori, pixka bat, beste modu batera egiteko, horiek pasatu dira beste sail batera. Sail horretan daude, ari da, zerbitzu buru bat, eta gero teknikari berri bat, lehen gurtean bere lan deialdiak egin zena eta ja lanean ari dena irailatik eskeroz. Eta hor da, beste zailba, eta hortik eramaten da hizkuntza politikako gaia. No? Baitu, euskararen sustapena, euskararen erabilaren bultzapena, pizkat hortik ez. Eta gero, hemen, orduan egiten genituen kulture ekitaldiak tarlo horiek gelditu dira hemen kultura arloan, eta nik gelditu naiz programa horiekin ez. Bai, hori esan da legegintzaldi honekin nabarmen aldaketa, bai, osea, ekitaldi gehiago egin ziren. Gehiago, programa gehiago, errastasun gehiago, bueno, bai, garbi, oso garbi. Bai. Bueno, ze ekitaldi, ze motako ekitaldia den arabera, pues logikoa da, biztan da, zea, hitzaldi batera jende gutxeago etortzen dela. Eta konzertu bat antolatzen baldin baduzu, pues hemen egiten ditu konzertuak, ez, erroldo ditxokoan, gaude. Ba, asmatzen baldin baduzu taldearekin edo kantariarekin edo horrela, pues etortzen da jende pila. Antzerkira jende gutxiago joaten da. Bueno, jo ezin, nik ezin naiz kejatu, nik uste dute azken urte hauetan hor partaidetza oso handia izan gabe, ez da, baina onditu da eta ona da, eh. Kontuan hartuta hemen euskaldunak gutxi garela, eh? Eta mila zer egin daukagola ba, guztiok, ez? Orduan ikusten dut masa nolabait ikusle masa hori txikia da, baina, bueno, orain programazio asko dago, ez bakarrik udaletik, baizik eta baita ere sortzen da, gizartetik sortzen da kultura ekitaldi asko euskaraz, eta, bueno, pues nahiko ongi funtzionatzen dute. Askotan esaten dugu, ez garen teatzen, ez, nik seguru nago, bakoitzak ez dakit interesat dugun gai horiekin oso ongi interesatzen gara. Ez dakit, eta iristen da, eta gu jartzen ditugu bideak jakiteko zer dagoen eta horrela. Gero, horretaz gain, bueno, pues bai ditugu gure, bueno, egiten ditugu eskurriak eta banatzen ditugu, sarea erabiltzen dugu, erabiltzen dugu asko, eta, bueno, nik uste dut, oro har, bueno, egunkariak, eta, bueno, pixka bat, bueno, jartzen dugu, endola baita, badugu aparato bat, eta jartzen dugu ekitaldi gehienekin, zertatzen da, igual, batekin asmatzen duzu eta joaten da jende pila bat, eta bestekin ez duzu hainbeste asmatzen, edo agian, alde zaurretik bagenekin, jende gutxi agertuko zela. Baina ez du balio esatea, ez jendea ez da enteratu doke ba, jendeak oso ongi daki zer non doen interesa eta bilatzen informazioa, eta hortaz informatzen da. Gazteak bai, sareak erabiltzen dituzte, baina bere sarea, oza, gazteak jotzen du bere mundua egitera, eta beste munduaz pasatzera, ez, nik eta hortan dago, ez, agian hori da, bere munduan egoteko modua, bere modua horrelakoa da. Eta, bueno, zailagoa da. Ikusten dut, bueno, hizkuntza askoa garatu dela, biztanlegoaren eren batera iritsi da, Nafarroa osoan, segun nartzen duzu, Erberaldean eta horrela gutxi, igualdean, Iparraldean ja dena eta Iruñan, bueno, pues erena baino pizkat gehiago da, eta, bueno, gero eta kalidade gehiago zeiten da, eta horrela, bineo, bueno, hori ikusten dut, euskararen aldetik ikusten dut, ba, han bertan hezkuntzaren bidez jasotzen dugun hizkera da, oso hizkera akademikoa askotan eguneroko bizitzarako gazteari ez diola, balio ez diona, ez da? Eta, bueno, hor dago, hor gero, baina, bueno, nik ikusten dut euskaldun asko sortzen dela, eta, joar, hezkuntzak egin du bide eta ari da egiten, ba, no, bide oso paroa, ez, euskararen gaian. Gure erazoak dauzkago, erabilerarekin eta hizkuntza akademiko horretan, eta horrela, ez. Garbi dago,
gaztek, benetan euskaraz, euskaldunak ateratzen diren gazteak dira, hizkuntzaz gain etxean, etxetik ere jaso egin dutenak, ez? Eta alde horretatik, ari gara ikusten ere, ikerketetan eta horrela, ba, hizkuntzaren bidez euskaldundu den gaztea, agian ez du asko erabiliko bere eguneroko bizitzan euskara horrek ez dio gehiagi balio, oro har, denetarik dago, baina oro har ez dio gehiagi balio, eta bueno, beste kontzientzia hundierik girik ere ez du, eta bueno, pues ez, arrestasunetan joezkeroz, ba, euskararen erabilaren galera dago, ez? Baina normalean horiek, ba, gero proporzio handi batean, ez dakit, bikoteak egiten dituztenean, familia egiten dutenean, eta horrela, horiek erakusten dute euskara, eta orduan ja, ematen den zera, euskararen ikasketa dori ja, ikasketa naturala da, ematen dena, ez? Guk, pesatzeko nama, ikastolarekin ja dena konpondo da, pues, baki goz dela konpondo. Eh? Beste maila bat, eta ez bakarrik beste maila bat, beste mila programa eta beste mila jenkizun egin behar da, eta behar da, ez? Baina, bueno, eta hor dago. Zenbat gaztek sartzen direra lanaren inguruan, horrela sartzen dira euskarazko zirkuitoetan, eta orduan berreskuratzen dute hizkera hori, baina egia da. Baina, bueno, ezke, zu kontuan hartu behar duzu, Iruña, orain dela, nik ez dakit, gu gazteak ginenean, berrogei urte, goi betamar dute berrogei urte, ez zegoen euskaldunik, egin dugun bidea handia da, orain ere porzentai, oso porzentai txikia gara, erien, oso, hau da, oso bide ez dakit luzea, eta nahiko zaila, luzea, oza, zin diogu eskatu bat-bateko fruituak ematea, oza, jakin behar dugu bidea luzea dela, nahi baldin badugu, fruitu horiek gizarte mailan ondorio horiek gizarte ondorioak izatea eta ez ondorio norbanakoen gana norbanakoengan hor bai badagoela fruitua, ez? Jende asko ikasten du, jende asko lan egiten du euskeraz, erabiltzen du, bueno, hori bai. Baina bueno, gizarte mailan aldaketak asko zere polikiago joaten dira. Instituzioak beraz osasungintzak funtzionatzen du gaztelaniaz. Baina normala da. Ezken ben gaude, oso gutxiengo ondia. Gaztelaniaren nagusitasun osotik ari gara pixka pausoak ematen, orduan, prozesua poliki, ez diogu eskatu behar eman ezin duena. Garbi dago. Nik uste dut, hemen Iruñean, bueno, pues, erenka funtzionatzen dugula, eta maila politikoan, maila identitarioan, hizkuntzan, eta horrela pixka bat, eta oso zaila gutxenez, oza, hor etorkizun nik uste luze batean, ba, iristea osotasun horretara, oso zaila. Nik uste egin behar duguna, pues, gauden euskaldunok, nola baite, izatea bidea, euskaraz funtzionatzeko, harremanak izateko, administrazioarekin euskaraz egin alizateko, osasun gintzen, ez dakizzer, bilatu behar ditugu bideak, nola baita hori gauzatzeko, baina pensatzea gizarte osoa, izango dira euskalduna balako EPE batean ez dakit, ez dut uste. Irrizikloa da, bueno, irriziklo amar, jartzen du, amar, orduan, amargarren ediziora iritsi gara, eta hau da, nolabait, ba, justu, irri, jendean, irriz jartzeko, edo, jartzea, elburua duen programa bat, ez? Zer dago irrizikloan? Badaude, clown numeroak, bakarrizketa umeretsoak, baina bak izu humorea eta kritika eta ez dakit, loso lotua dago, baita ere sufrimenduarekin askota, nor dago, baina, bueno, nolabait denetari dago, baina pizka bat, dana da, doinu humoristiko batean. Hemen badaude, bihar da, antzerki txikiko, edo formatu txikiko antzerkiak emango dira, bihar izango dugu, erdi bakarrizketa, erdi antzerki bat, bakarrizketa egongo dira, klaunen emanaldiak, bi aldietan egongo da klaun bakarra, bere neskak izango dira. Gero, antzerki obra formato handikoa egongo da, bai, txalo taldearekin. Magia izango dugu, magia, humorez egina. Pixka bat, bueno, kontua zen, ekartzea ziklo honetara, nolabait, hort irrigarriak sortatu daitezken ekitaldiak hortik zer daudenak, eta jendea jarri euskararekin
eta irriz, ez? Hori ostiral honetan, oza, bihar, bueno, igual aipatuko dut, bihar dago, Nia Lazu, ditzen da ora, eta Joseba Usabiaga, infamatu agintzaiguna orain handia pelikularekin, eta Iñaki Santosek egingo dute. Halako antzerki formatu txiko zera bat, ez? Ero etxe batean gaude eta musikoak egiten du terapia musikalak edo horrela, eta bueno, horren inguruan, musika badago, musika eta badago ero etxea eta ero bat. Eta gero, asteazken honetan, eta, bueno, ez dugu esan, ekitaldi guziak, ostialeko hasik, egingo direla Nafarroko antzerki eskolan, arratsaldeko iluntzeko 8:00. Orduan, biharkoa da, antzerki eskolan, San Agustin kalean, baina ostiralekoa izango da, kondestablearen jauregian, han bertan izango den bakarra. Eta izanen dugu, Frontcork tu Corte Zubi. Barri Barrez, oda Barri Manley deitzen den irlandar bat, irlandar euskalduna, oso euskalduna, eta bueno, ez da lehen aldia torriko dena pixkati reziklonetara, minio horreko ekitaldian, bere saioan, kantatu zuen gaelikoz, mintzatu zen gaelikoz, ingeleraz, euskeraz, eta nire, tori izango da, 8:00, ostiral honetan, kondestablearenean. Justu bukatuko da, aste santuaren aste arte horretan, aste santu aurreko, etengabe egiten ditugu. Badaukagu urte osoa zailkatua, egia da, gero eta ekitaldi gehiago egiten dela euskeraz, udalitzean bertan modu zeharkan antolatuta, adibidez, egun hauetan, hor ekologia zailak kudeatuta eta antolatuta izan ditugu esoto eta bosoreak izan ditugu hor monasterio zar horretan, eta ekitaldi asko, itzaldiak, liburutegietan antolatzen dira ipuinaldiak, ipuinkontaldiak eta ekten dira euskera, eta hor badago goza asko lehenago, ekitaldi guztiak euskaz egiten zirenak gutxi ziren eta egiten genituen denak hemendik, gutxiago, ez den gutxi. Orain gehiago sortzen da, baina hemen badugu urte osoan nolabait egituratua eta zerbait egoten da, beti egoten da zerbait, ez? Bain, irrizikloa daukagu, aste santu ondoren ez hasiko da antzerki aroa, hor antzerki obrak, eta gero izango ditugu kantu eta hitza, kantuen, oza, konzertuen programa hori. Tartean, hilero, badago, hor programazioa euskeraz programa hori egiten da hilabetean bitan, ziboksetan, minun mendik antolatzen dugu, eta gero hilean behin, Nafarra Tenorearekin batera antolatzen ditugu errezitaldiak, kantaldiak, itzaldiak, mainguruak, hori normalean zibibok zaretako lokaletan, ez? Gero, udazken aldera, iaz egin genuen lehendabiziko aldiz garaikide programa, ustartu nahi izan genuen programa horretan bereziki helburu garaikide duten zenbait ekitaldi, zenbait arte ekitaldi, musika, performan, dantza, antzerki, pixkat hori egin genuen iaz, nahi kongiatera zen, eta urten errepikatuko dugu, eta gero daukagu persoaroa, zautazken aldean, eta persoara ekin batea, ondan ere bai, antzerki aroa, eta baita ere hor programazioa, eta pixkat urte osoa dago egituratu horrela, hori eta horrekin jarraituko dugu. Iñaki Santos eta Joseba Usabiaga. Baina, izki gero bolatan jolaz. Ni aktorea naiz eta musikaria, kantu honetan, altua ere bai. Eta ez, eta ni aktorea naiz, enaiz musikaria. Eta elkarrekin, antzerki musikatu bat egiten dugu. Baina gaur pianoa joko du pixkat, berake. Bai, animatuko naiz.
behatzi bola jartzen ditugu, iru, iru eta iru. Eta gutxien joatzen du nako, babistaren zera morroi bihurtzen da. Bai, bolotan. Ba, zer esan dut ba. Eta morroi zer egin behar du galtzen duenak? Morroi ezer berezirik ez, oea egin. Besteen oea egin behar du, egunero. Eta bero egiten badu, abaniko hasten du, hotza egiten badu, batzea kafetxoa. Bueno, nik hau idatzi nuen, oin dela urte eta zeho zer, eta bueno, nik beti da nik egin nahi izan dut antzerki musikatu bat, eta ja, idatzita neukenen, orduan kontuatu nintzen, ba piano jole bat behar nula, eta bueno, orduan kontaktatu nuen Iñakirekin, aktore izateaz aparte, ba piano joleare badalako, eta horrela, horrena idatzi egin genuen proiektua, eta gero elkartu. Bueno, gustatu zaizua bestia? Abesti hau, erdiko erdi, joduzun abesti hau. Edip Piaf, La Vida en Rosa, La Vida en Rus, 1947. Oso, ondo asmatu ezu. Eta bihar ere asmatu inguet. Eta bihar ere asmatu inguet. Nik denetik egin dut baita ere, eta azken bolu honetan ba oso gustora, pianorekin nago ni batez ere, eta bera dauka, pizka, berak dauka, pizu gehiago historia eramateko. Hori ere ez da horrela, bueno, beak ere bueno, asko itzitegu. Eta nire kasuan, bueno, nik aspalditik bai antzerki egin izan dut, eta beste esparru batzutan ere ibili gea, gehien bat telebistan, eta zinean pixkat, baina bueno, antzerkitik ere urte asko dara matzagu, Iñakik bezala, eta azkeneko urte betean honekin. Venga, jarri eroso. Eroso nago. Baitz egiteko modu bat da. Bueno, nire ere bai. dena ondo? Dana, primera. Etxeko lanak? Diru gutxi, zuharkatu ezker. Ar, zer eman dikun. Ba, gauz asko, oso polita, diru gutxi bai. Bueno, bai. Zorik egiago. Ez, bueno, gauza asko eman dizkigu. Bat, ez bila, bat bizitzeko era bat. Ez, bizitzeko era hau ez da arruntena. Egunerokotasunea pixkat ez da ohikoa. Ez zera lanera juten ordutegi batekin, berazuk ba, bilatu behar duzu lana, zuk lana egiten duzun arabera kobratzen duzu, eta bueno, alde horretatik artistikoki hori eman digu, ba, nahi bintzat betire aktibo egoteko ba, mentalidade hori, eta Iñaki berdin, zatin padakit, beti da bilena telefonoz, e-mailak idazten eta berdin, ez? Etxeko lanak? Etxeko lanak zentu zian, etxeko lanak ez guatzen. Oso ondo dakizu, zure musika orduak zenbatzea. Nire musika orduak zenbatzea, ne? Bera, bakarta askoari da dez, gaur oso gutxi. Bai, gaur zortzi ordu bestik ez. Ba, nola zortzi ordu? Baina, arratzaldeko laurak dira. A ber, kontaktu, zer gertatu da. Bueno, goiz jekin naiz, goizeko zortzi eta negun gero bezera. Eta amarrak arte, ez dut ezer egin, ondo gozan, ondo tripa bete. Orduan bai, orduan. Hau txarren du dio, aspaldiko diska bateri, 1972, debite. Jate bat erosi nahi nuen eta ezin izan dut erosi. Bueno, gauza asko kentza izkizure bai, ez? Aste burutan ebai lan egiten da, eta aste buruko planak ere askotan alde batera utzi behar dira. Eta, baina, bueno, ez, utzi alde batera espezialkin nik ez. Hori, etzat kendu, hori, aste buruak, Ez dakit, taberna batera juteko, baina nire jendearekin nago antzerki egiten. Orduan, ukatzeko. Abesti bat entzun dut, urrengo entzun dut, hori berriro atziatzen dut, berriro entzuteko. Barakatu. Bai. Nondik atera dezu diska hori? Arreba, ekarri zian aurreko asten. Zure arrebarekin berriro hitz egin dagoet. Lagundu ez, bueno, lagundu. Ezke lagundu, zer da laguntzea? Artista izatek lagundu, zer? Bueno, nik lagundu edo ez dakit, ni horrela naiz, horrela da nire bizitza, gure bizitza usutet pizka doa hori antzerkiarekin, nik ez dut ulertzen beste modu batean, ezin dut, ez dakit buleko batera jun, ezin dut. Ez da, eta lagundu ez dit, lagundu ez hartak zen ditzen ez. Gabo, Jaun Andreo, bai, badakit, Bale, izena galdetuko duzu, urtzenka. Ni, aurkeztu egingo naiz, berandu baino lehen. Ni John Bob nauzue, John Bob. Europako musikaririk onenetarikoa, eta nola ez, Euskal Herri, ezaguna ez banaiz ere, Euskal Herriko musikaririk onenanak. Eta gaur,
baino, my coach, nire ahotsa zaintzen duen pertsona. Bai, hemen txabalitza, nire Europa... Bati bat ingo negarra ingo. Baina honekin ingo negarra, eta asko. Zaber, antzerki musikatu bada. Ba, piano jole bat, eta, bai, eta testuan oinarritutako histori bat. Eta ze horkituko, ba, ordu eta bost minututuko momentu atxekin bat pasako du. Bere drama momentu txikiare bauke, beraz hor pixka eta atento eta intenso egoteko momentuare ukiko, baina batez ere ez aurkituko, ba, ordu eta zozerko momentu atxegin bat pasako, abesti asko dare ezagunak, jendeak ezautzen ditunak, abestu ahalko du, beraz, pasakit, ondo pasako nun, ba, momentu bat izango da. Europako jira prestatzen elkarrekin gabiltza, John Bon handiaren jira. Badakit, ena izela horretik oso ezagun Euskal Herria, baina adi, zuen ondoren goe, horra ungituko didate, hortxe musika liburuetan, Bach, Pavarotti, edo nire lagun intimoa den, Alfredo Carlsen ondoan, Horra ungituko duzuet nire izena, John Bon, ondo geratu izen horrekin, John Bon. Bai, ni aurretik ere izan naiz erriziklontan, oindala bi urte eta aurretik ere hemen egon izan naiz errizikloan, beste antzeslan batzukin, ezautzen nun tokie, oso toki atxegina eta goxoa da, eta bueno, eta zikloa burikitzea, ba, zagitu oso ondo da. Bai, nik lekua ere ez nuen ezagutzen, zikloa ez da ere, a ber, ondo gustora, baina, bueno, ba, deskubritzeko oraindik. Asteburu hontan, Erromara noa. Kontxo, Erromara, bai. Erromara, Alaskala de Roma. Bai, bai, oin dela bi urte, ari horitzen, eta noski berriro joaten nahi dute. Erroman glamur asko ez. Glamurra, Italia. Glamur. Bai, bai, lagun Italiarrak inbitatutu. Italiar pila bat inbitatutu, hortxe, primera fila inbitatutu. Edonori, nik uste eta mar urtetik gorako edonork jarraitu dezakeela historia hau. Amarruteko gaztek ere urbilu zaizkigu eta jarraitzen du ez igual historiosoa, baino gehatzen die gauzekin eta 60 urteko 70eko jendeare urbilu zaigu. Ez dakit, familian etortzeko antzeslan bat bada. Txili, imitak, nek! Oso zaguna gainera. Nek, ez dut zatezu, nek! Baitere, nahi, Albano, imitak, nek! Eta Romina? Zei? Romina, ez batzatzen, Romina! Baina uski hau pentsa, hau ezak izan bat aldizien dugu, hogeita bost bat inditeu, hogeita bost, hogeita mar, eta hogeintik gaur atxalden, adibidez, ensaiatzeko gehatu geha. Betire, urduritasun, hoi daukezu, aber, bat dena esango zu, ze, bueno, ze txuringatzen mali mazea, hoi bera doa, eta telebistak ez dauke hoi, eta zineak ez dauke hoi, ez dauke bapateko tasun hori, hemen, bapateko... Ba, gidoia da, erantzunaren bapatekoa da, eta urduritasuna nahi behintzat askoz gehiago antzerkiak ematen dit, beste esparruek edo telebistak edo zinean baino. Bai, nik beste ez dut probatu horrein dik apenas. Enxaiatik behar du, bai? Enxaiatik behar dugu! Bueno, prest? Ni prest nago eta zu? Ni? Bai, zu? Entxaiak, ondo. Bueno, eta idot, ondo pasatze dugu, egia esan ez dugu asko enxaiatzen. Ze, bueno, ze pixkate nekatuiten naiz, ni asko, intentsitate asko jartzen baditun saietan, ja nekatuiten naiz. Baina hor badia, italiana deritzon, hitz bat italiana da, bakarrik elkarri testua bota, baina intentziorik gabe. Adibidez gaurren saietu indau, ni iserita, eta behare bai, eta bakarrik testua bota dugu, elkarri testua, eta irizpide batzuk esan ditugu, baino intentsitate gabe. Eta entxeguak orokorren horrela izan dira, eta gero intentsitatea tartekan saiotan sartezu, baino ja hoi aurretik, hoi batez ere estrenatu baino lehen. Ja behin estrenatuta, ja pixkat italianak eta testu pasa da. Eta montatzeko ere ez da oso zaila, da elkarrizketa, pianorena, ez dakit trampolin bat eta superdrama momentu batean da, bueno, gidoian asko narritutako testu badanez, baina gidoian ja pixua dauke. Tengo egu popurri bat? Erromara noa, popurri, puturri de fua, venga! Iapazapaian, funipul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 
es un viaje lejano, mano con mano, la felicidad. Es saber que mi sueño ya tiene dueño, la felicidad. ¡Al mano! ¡Esta va por ti! ¡Oye, talante la matemática! Barakaldo adibidez itxita ukeu, Logroño itxi deu. Eta Logroño itxi deu, oain dela gutxi behak itxi ula. Beraz, bueno, egia da, ez gala egun emanaldiko turra ez dugu urten zehar, oain urten zehar, ogoita barro, ogoita magoztiteko, bada, eta zifra politxe da. Oain, urrengo hilabeten nuneango behan, ez nahi zehazkik batzen. Batoki askotan Euskal Herriko, batez ere Gipuzko nibilea, Donosti Azkenaren, Azkenak, eta Tolosan, Beran, Oiartzunen, Deban, Ormaiztegin, ezagitain bat eta inbatokitan, esan bezala, goita bost, goita marrin ditago. Ba... Bera joan arrutina. Txana, oso txana. Bai. Bai. Denetatik botei gue, usit ez da emendik etorri zaten bidetik, eta horrela guitzak haintu behar izan ditu, baina bueno, beste da, ondo. Ba, ondo! Horretik esateet eta jenden erantzunarekin baino mintzak gehatzen naiz. Eta badaki zer funtzionatzen duen, zerrez, zer kendu behar dan, zer gehitu behar dan, hau sobratzea, hau ez, estrenatu genunetik oain arte antzatzen lan dixente aldatu da. Zatik, ikustezu, zuk pentsatezu honek ba funtzionatu ezakela, baino eta inbeste funtzionaten eta alrebes igual importantzia ematen ez zenion ba gauza bat esplotatu itezu. Beraz, antzatzen lanak horretarako balio jendeen harrera hori hartezu, harrera oso nahi izan da orokorrean, eta jendearen harrera hori eta parrak eta itituzu urrengotan esplotatu eta berriro sartu. Eta hau da bere psikiatrikoko musika gela. Berak pentsatzen du John Mondela, musikari oso famatua eta Europan zehar dagoela bere kontzertuak egiten. Bai, biok, baina bueno, elkarrekin ez. Elkarrekin, bueno, untan gabiltza, ingo du lana. Elkarrekin ingo du lana etorkizunen, baina bueno, nila beste pare bat gauzakin nabil. Ba gure zirkoa izeneko zirko bat ere montatu dugu, Euskal Herri oso giratzekoa. Udaran, eta behare bai, bere atzio. Mila gauzak dena batera. Genetik. Pastillak hartu behar ditu. Baina ez du nahi. Eta ezin dugu behartu. Eskerrik asko, agur bero bat eta, bueno, eta gaur animatu etzatenak, ba, ikusi hor agendan, berrian edo garan edo xaloa telebistan, ikusi eta zuen paren aurkitzen bagea, jugun, eta ikusi eta seguro ondo pasako zuela. Egunon? Bai, egunon, ba, xin jozen, xin. Ondo zaude? Erki, xin jozen, bai, xin. Baitxina.